Arratsaldeon lagunok. Gaur ere Euskal City saioan bi konbidatu euskaldun izango ditugu. Haien herrietan euskara nola bizi den kontatzeaz gain, enbasadore bezala ere etorriko dira. Hau da, bi herriak bisitatzera edo ezagutzera joateko konbentzitu beharko digute. Erronka polita badute ere, oso publiko ona gara eta ez dut uste gu konbentzitzeko oso zaila izango dutenik. Gaurko gonbidatuak ezagutu nahi dituzue? Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, zelan hemendikan? Nor zaitugu? Iker, deitzen naiz, bai. Eta nondik zatoz? Sangotatikan. Eta zertan egiten duzu lan? Ni begira, gozogilea naiz. Eta ekarri dituzu gozokia edo pastelak? Presaka etorri naiz eta kamararik ez neukan. Orduan, zango zara joan behar. Bez? Bai, nahi duztuenean, merezi du. Eta non duzu gozokidin, aprobetxatu? Kale nagusian daukat, kale nagusiaren erdian. Udaletxetik, baina pixkat goraxago. Eta izena? Aramendia. Aramendia, bueno, badakite ez. Bai. Eta lanean edo herrian euskaraz egiteko aukera baduzu? Bai, lanean, lankide bat dut euskara ikasten ari dena, eta gero, besteroen artean badira euskaldunak ere bai, beraz, bai. Bale, toki hona iruditzen zaizu hau, euskara solasteko, goxo solasteko? Bai, egokia iruditzen zait. Bakarrik falta zaigu zure solas laguna. Bale. Itxengo dugu, ez? Lasa zaitez, mesedez. Bale. Eskerrik asko. Nire izena Iker Aramendia da. Sangotzako anaiz. 51 urte ditut. Gozogilea naiz. Euskaldun berria naiz. Hasi nintzen, ikasten, eta gero benetan ikasi dudan toki esan da pisuz pizu, nire pisukideekin euskaraz hitz egiten etengabetik. Nire familian, neskalagunarekin eta seme alabarekin, eta lagun batzuekin ere bai. Ez dakit, nahi duen mundu guztiarekin, ez dakit, Nafarroako euskaldunekin. Begira, Mikel Laboa, zukan. Jakin ez, ulertu, baina jakin. Nire herrian ezin da euskara hutsean bizi. Askotan, badira egunak, non hitz egiten dudan gehiago euskeraz, gazteleraz baino normalen ez. Mendia gustatzen zait, hondartza baino, gehiago. Roka, entzuten dut. Orain ja ez, baino duela gutxi arte bateri jolean nintzen. Eta azken bola honetan gehien bat artikuluak edo entxegoak horrela, pausa motzak. Ez da gustatzen, kirola normalean ez dut egiten. Baina bidaiatzea gustatzen zait, baina gutxitan praktikatzen dut egia esan da. Kaixo! Arratsaldeon! Arratsaldeon. Nor zaitugu hemen? Dalia naiz. Dalia eta non dizatoz? Iruniatik nator, bai. Eta non bizitzara, ze auzotan? Buztintxurin, bai. Hemen duzu zure solas laguna, barkatu. Kaixo! Kaixo! Zangozakoa. Kaixo. Eta Dalia. Eta zertan egiten duzu lan? Irakaslea naiz, DBH-ko irakaslea. Eta hor euskaraz hitz egiteko aukera? Aukera bai, lankidekin, naiz eta nik ez D ereduan ematea, ez? Klaseak ematen dituzu gaztelaniaz? Bai, gaztelaniaz, baina normalean ikastetxean badaude edo bi eredu, edo bestela lankide euskaldunak, eta orduan bai. Bale. Hemen aukera aparta izango duzu euskaraz egitzeko. Bai. Zuen artean. Osongi. Beraz, esa zaitez. Bale, mila esker. Eta bakarrik utziko zaituzten, bale? Osongi. Gauzetan. Zeu zer nahi duzue? Edateko? Ni baso bat hor, mesedez. Bai, gauza bera, mesedez. Asosanoak. Dalia naiz. Iruñeko naiz. 51 urte ditut. DBH-ko irakaslea naiz. Euskaldun berria bai. Hasi nintzen, AEK-an ikasten
ez dakit, orain dela urte pila, eta gero jarraitu nuen hizkuntza eskolan, Zubiarteko euskaltegian, orduan, bai. Pues nire inguruan batez ere semeekin eta bikotearekin ere bai. Eta gero bai, eskolan bertze gurasoekin edo lankidekin, bai. Egia errateko kostatzen zait ez ezagunekin hitz egitea, orduan bai, hori gustatuko litzaidak. Egia errateko ez dut ezagutzen ez. Ezin eskoa da, nire ustez, bai. Gertuekoekin agian bai, baina hortikia aterata euskaldunak ez baldin badira, ezin eskoa da. Bueno, galdera bat, nire herrian egon zara noiz bait. Zangotzan? Bai, egia errateko egon naiz, bai. Orain dela ez dakitzen bat urte. 2-3, irakaslea naiz eta tokatu zitzaidan Zangotzara joatea. Lan egitera? Bai, ikastetxera. Hor Sierra de Leire deitzen da, ez? Ikastetxea, bai. Institutuan egon nintzen urte bat. Eta oso gustora egia errateko, oso gustora, bai. Oso ikasle onak, baina ona zentzu, bai. Honenan, Mira. Txorrak, eta ez daki, bai, oso hurbiltasuna nabaritu dut ikasleekin, bai. Horri ikasi nuenik ere bai, baina duela urte askoz gehiago, bai. Herri polita da, bai. Egin nituen txango batzuk gainera ikasle, lehenengo mailakoekin, ez? Tutora nintzenean, eta erakutsi zitzaizkidan gauza asko eta oso polita gainera, Zangotzan, eta bai. Oso gustora egon nintzen, bai. Gustatzen zait nire herria, bai. Bai, herri polita da, ez? Bizitzeko, ala ez? Bai, niri gustatzen zait. Ez dakit, bakoitzak gure herriari beti aurkitzen dizkigu gauzak utxuneak eta hori, eta izan baditu, baina niri gustatzen zait. Maite dut herria eta nire uste dut erakargarria da, ez? Papelera usaia eta hori kenduta. Hori egia da, bai. Nabaritzen da gainera beti, ez? Hurbiltzen bazara autoarekin eta lehenengo usaina... Normalean beti iparraizea dabil eta, hortikan dator, baina, batzuk esaten dute diru usaia dela, baina nik uste dut ez. Oituta zaudete. Baina, hori kenduta nik uste dut, hori denetarki daukagula eta tamaina polita da, eta, ongi bizitzeko toki bat dela, bai. Jo, eta zu urte oso bat, orduan, osoa ikusiko zenuke. Urte bat, bai, hori. Joan eta etorri egunero, Iruñetik Zangotzara, baina, bai, nahiko urte polita izan zen, eta bai, pozten naiz, bai. Bai, eta zer zu Zangotzatik ez zara gutxi ateratzen, ez? Iruñara etortzeko edo alako... Bai, orain gainera, seme-alabekin eta hori, eta lanean ora buru belarri, Iruñera egin beharrekoak egitera, eta ziztu bizan bueltan, bai. Orokorrean, bai, emate ditugu ordu gehienak herrian, bai. Eta aurrak ze, ikastolara? Ikastolara, bai. Eta gustora, ez da? Bai, oso gustora, ez da. Ondia ez da ere, Zangotza bezala. Neurri, 10 bat egongo dira klasean, zenbaki polita eta hori. Zu gehiago izango dituzu klasean. Bai, askoz gehiago, bai, egia da. Baina, bazauden euskaldun batzuk ere, ikastolatik etorri zirenak, ez? Aereduan, gero bai euskara gutxi haiekin, baina bazauden batzuk, bai. Eta euskararekiko giroa eta jarrera? Institutuan gutxi egia errateko. Gero, institututik kanpo ez dakit. Lankide batzuekin bai euskaldunak ziren eta orduan bai banuen aukera haiekin solasteko. Eta hori baina gero Zangotzan ez dakit. Normalean beti erdaraz. Solastu dut jendearekin, kalean, batez ere hori tabernan beti, kale nagusian, erdaraz hitz egin genuen, bai. Hori gainera espadakizun nor dakien eta norrez. Hori da, eta bai. Ez orduan bai. Pena da. Azkenean herrian gure artean ezagutzen gara, eta badakigu norekin egin euskeraz eta norekin ez, baina bestela, karo. Eta gainera ez ditugu zera papertxoak ipinita negoziotan eta dendatan, eta hori igual jarri beharko zen, bai. Bai, ez dago gaizki. Orduan zuk zer baduzu ordenda bat kale nagusian, ez da? Bai, badugu hori, gozotegi bat, eta, hori, pastelak saltzen ditugu, kafea jartzen dugu ere bai, eta, orduan. Jo, ze ongi, ze gozoa. Bai. Bai, pozten naiz, bai. Txantrean, txantrea famatua ere, bai. Giroa orain da garaikoa edo... Baina ni ez naiz txantreakoa, buztintxurikoa naiz. Bai, joer, ez. Ez du zer ikusirik, ez. Buztintxuri nahiko auzo lasaia da, bai. Berria da, orain dela ez dakitzen bat urte eraiki zuten, ez dakit. Gutxi, ez? Gutxi, bai. Eta gu auzoan egia errateko bizitza gutxi egiten dugu.
Semeak joaten dira Arrotxapeako eskolara, D ereduan, eta orduan normalean bizitza osoa egiten dugu ondoko auzoan, Arrotxapean. Eta Arrotxapean ja auzo egina da, ez dakit. Hor badituzu aukera gehiago hori da, bai, orduan badituzu taberna, komertzioa, dendak, denetarik. Eta orduan hori, gure auzoan egia errateko oso denbora gutxi pasatzen dugu. Lo egiteko gauza bakarra iaia. Nik uste dut behin bakarrik egon naizela, lagun batzuen lagunen pisu baten, eta erdian dagoen pirulillo hori, ez? Bai, hori da parkea hori, ez? Bitxia, bai. Bai, baina, bueno, egia da orain bai badaude gero eta jende gehiago auzoan eta saiatzen ari dira euskara pixka bat bultzatzen, eskola berria dago ere bai, D ereduarekin, orduan haurrak badaude, ez? Baina gurasoak oraindik ez dakit hori falta da. Ez, falta da asko auzo horretan, eta giroa batez ere. Tabernak badaude, farmaziak ere bai, eta taberna batzuk ogia erosteko, baina, bueno, bestela ez dago ezer gehiago hori, falta zaigu oraindik pixka bat. Baina, bueno, poliki. Hori da, guk bizitza ondoko auzoan egiten dugu, bai. Bai. Eta zu zer non ikasi zenuen euskaraz hitz egiten? Euskara? Bai. Nire etxean beti egonda pixka bat giroan, eta, bueno, esaldiak edo abestiak edo zenbakiak, oinarrizko gauzak, hortzak garbitzera, ez dakit zer. Hori bai, baina gero ja, 16 urtekin edo, hasi nintzen ikan trinko batean, eta gero, 13 urte euskaltegian, eta batez ere ikasi dut horrela. Gero ja, ikasten nengoenean Iruñan, pisu batera joan nintzen bizitzera, eta pisukidekin erabaki genuen bakarrik euskeraz egitea. Orduan, bi ikasle, euskeraz ikasten ari ginenok, eta gero beste bat, euskaldun zarra dena. Eta laugarrena bilatzen genuen beti euskalduna. Orduan, horrekin. Eta gaina giro polita, ez? Bai. Hori beti. Beti ikasten eta beti saltza horretan, ez dakit. Eta horrela bai benetan ikasten dela, bai. Bai. Biak gustatzen zaizkit. Mendia asko gustatzen zait burua askatzeko eta natura zinguratzeko. Eta hondartza, bai, semeekin disfrutatzeko eta jolasteko eta baino edartzeko ere polita iruditzen zait, bai. Aurrak jo eta gero, batez ere pirritx eta porrotx eta bere lagunak, eta bai, baina, bueno, niri gustatzen zait batez ere roka, bai. Ez, bai, asko gustatzen zait, bai. Azken urtetan bakarrik aurraren hazkuntzari buruz ari naiz irakurtzen, baina, bai, gutxi egiten dut ez, oso gutxi. Bai, asko. Aurrak izan baino lehen, bai hori izan da beti gure pasioa, nirea eta bikotearena. Eta orain aurrekin, bidaiak bai ongi aukeratu behar ditugu, baina badugu ja gogoak berriz bidaia luzeagoak egiteko eta bai, berriz honekin hasteko. Ni hasi nintzen ez dakit, niretako euskara da ikasten dudan 5. hizkuntza, pentsa, baina badut historia, Ostras. Ni Suitzan jaio nintzen, eta gurasoakan lan egitera joan zirelako, ez? Eta txikitatik etxeran beti gaztelaniaz eta eskolan alemanaz hitz egin behar nun. Eta gero ja ere bigarren hezkuntza frantsesa ere bai, eta ez dakit zer, eta ja ni 12 urtekin gurasoak ja erabaki zuten berriz Iruñara itzultzea, gurasoak Iruñekoak dira. Eta hemen eskolan hasi nintzen, lehenengo hezkuntzarekin frantsesa, gero institutuan frantsesa eta alemana, gero ailegatu nintzen unibertsitatea, eta hor ja inglesa ikasi behar nuen, ingenieritza hasi nintzen, eta liburu hau gehienak inglesez zeuden. Eta hor bai ja mutilak hasi zen, eta euskara egin zer, ez dakit. Eta ja, apuntatu nintzen unibertsitatean, hasi nintzen unibertsitatean, baina gero proiektua bukatuta gero ja nintzen Alemaniara, utzi nun berriz, eta ja, bueltatu nintzenean, ja erran nun, orain bai izena eman behar duta ekan, eta hasi nintzena ekan, eta ez dakitzen bat urte egon nintzen horra ekan urte pila, egunero gauero 8 10
Nabarituko zenuen, euskara ikastean beste lau hizkuntza jakinda errezagoa, edo? Ba ez dakit errazagoa ez, baina gero da ohitura. Nik uste dut euskara ez da baditu bere abantailak hemen ikasteko, ez? Gero baduzu aukera hitz egiteko. Bertze hizkuntzekin ez dituzu halako aukerarik. Eta jendea batzutan ez da konturatzen, errando, pues nik nahi dut, ez dakit, frantsesa, inglesa, alemana ez dakit zer ikasi, baina gero ez duzu aukerarik praktikatzeko, eta pentsa euskararekin bai, ez? Beti baduzu euskaldun bat mintzatzeko edo praktikatzeko, eta bueno, hori nintzen, hasi nintzen ja ikasten aekan, orain arte ez dakit, beti ikasten, beti ikasten halako moduan. Eta semeekin bai saiatzen naiz egunero hitz egiten ez dakite, badut nire... Eta kabreoak eta hori... Hori kostatzen zait, adieraztea ez dakit, ez da inarraza, hor bai, sentimenduak eta... Sentimenduak eta batez ere bikotearekin, nik bikotea ezagutu nuen erdaraz, ez, eta hori harremana gero bapatean euskaraz berarekin hitz egiteko, eta batez ere sentimenduak, ez dakit, alako gauzak adierazteko oso zaila da nire. Eske normalean da, arreta gehiago jartzen egon beharko bagina bezala, ez? Bai, hori, niretako da, alegin bat egin behar dut hori adierazteko, eta ez da naturalki ez da ateratzen, ez? Eta orduan aldatzen du beti, eta... Nik oroitzen dut behin, amestu nuela euskeraz, ez? Eta hori asko da, oroitzen dut lehenengo aldia, oroitzen dut, eta altxatu nintzen da oso pozik, ez? Hori duela urte pila, baina hala ere egia da, kostatzen dela, normaltasun osoz bai, sentimenduen kontua eta hori. Nire neskalaguna euskaldun, bueno, ikastolan ikasitakoa, ez da euskaldun zarra, baina euskaldun berria ez dakit nola esan, ikastolakoa da. Baina hala ere, hori, beti dago hor. Baina, gure seme alabek zer... Baina hori ikasteko ere zaila da, ez? Erran nahi dut, hori nola? Ez dakit, niri benetan oso zaila iruditzen zait, baina, agian aurrakia desberdina izaten da, ez? Ez dakit hemendik aurrera edo... Entzuten bat zaituzte euskaraz egiten zuri. Hombre, beti entzungo dute aserretzen zarenean edo pozik zaudenean, erderaz egiten, baina, ikusiko dugu, ez dakit, nik kuriositatea daukat, zer jarrera daukaten. Bai, nire aurrak, ni baino asko zobeto hitz egiten dute euskaraz, karo, handiena 5 urte ditu, orduan, ematen dik grazia, batzutan erraten dut, ama, gaizki erranduzu, ez da horrela, errandu behar duzu hau, edo ez dakit nola, edo, bale, barkatu, baina egiten dik grazia, baina oso azkar ikasten dute, eta aukera polita da hiendako, niri, zugarri polita iruditzen zait. Etako hizkuntzak ikastea eta gero praktikatzea, ez? Pena da, orain arte, euskaldunak badaude, baina, ez edo zein toki batean hitz egiteko, edo, ez dakit. Pena bada, karo, alde batetik, euskaldun zaharrak, ez dakit, zehazki baino badirudi gero eta gutxiago daudela, eta euskaldun berri gero eta gehiago, ez? Baina, karo, euskararekiko jarrera desberdina da, eta ez dakit, zer gertatuko den datozen urteetan. Ez dakit. Bueno, eta hala ere, Iruñan adibidez, gero eta gehiago entzuten da, euskaraz hitz egitea. Ez dakit, edo nire pertzepzioa aldatu da, edo bestela, zuk jaten zara hor... Karrikan bai jendea hitz egiten du, ez? Eta nabaritzen da, ez dakit. Eta gauza polita da. Baina gero, klaro, denda batean sartu eta gauzak eskatu, eta batzuten ez badakizu bai euskaraz bai ala ez, eta niri gainera kostatzen zaitez ezagunekin bapatean euskaraz hitz egitea, eta... Baina, bueno. Niko lakotan, lehenengo hitza euskaraz, esaten duzu, kaixo, edo... Ja, zuk egiten duzu hori? Bai, egiten dut. Jo, pues hori eta gero segun eta bai. Kaixo esateak ez du gehiagik kostatzen. Esaten duzu kaixo, eta segun eta erantzuna jasotzen duzun, bueno, espadakite, ez dakite. Ja, pues begira, niko ohitura hori ez dut, baina agian hasi behar dut, ez honekin, ez dakit, bai. Telefonoz adibidez ere bai, denda batean lan egiten dut. Karo, orduan ja errazagoa duzu. Igual daukat txip hori. Baina, bueno, bai. Haze ongi. Bai, gustora. Bueno, pues hangotzara etortzen zaren urrengo aldean badakizu, Deituko zaitut, edo pasatuko dut hor dengatik, bai, zerbait erosteko. Segurazki egongo naiz hor. Oso ongi. Ze, bakarrik zaude dendan? Ez, egoten da nire ama, aita orain jubilatuta dago, beste lankide bat, orduan egoten gara 3-4 pertsona. Oso ongi, dendan nahiko handia da, ez? Bueno, eske gozokiak egiten ditugu ere bai. Orduan badugu obradorea eta ez da bakarrik hori. Oso ongi. Bai, pasatuko naiz, bai. Urrengo baina, venga, zangotzara, txango bat egitera eta pasatuko dut hor kali nagusitik. Horrean da. Oso zaila da. Txistea gustatzen zaizkit, baina noberena ez dakit
zein. Ez dakit bat aukeratzen. Bat baino gehiago, sekretuak dira. Nire herriak baditu 3 ibai. Eta, bat da Aragoi, bestea Onseia eta bestea Irati ibaiak. Eta hori da berezitasun handia nire ustez. Egia esan da, ez da oso handia, baina horren handia ez izateko baditu gauza desente, ongi bizitzen da, ez dugu holan. Igual, osasun arlotik igual, dotazio gehiago igual, faltan izango dut. Ondare material asko daukagu, eta ibaiak ere bai, beraz, nik uste dut hoberena izango zela, herrian zehar paseo bat ematea, horrek ematen du, ordu batzuk emateko, eta gero, bazkaltzeko toki honak badaude ere bai, eta bazkaldu ostean, igual, ibai ondotikan paseotxo lasai bat, eta ibaian baino bat hartzeko oso ongi dago ere bai. Eta gero, segurazki egongo da aktibitate kulturalen bat, hola auditorian edo, nik uste dut horrela. Eta zure haurrak eskolan, zer moduz? Ongi moldatzen dira? Bai, badut bat 5 urtekoa eta beste bat 2 urtekoa. Orduan 2 urtekoa justo oraintxe hasi da ikastolara joaten. Eta orduan 5 urtekoa alaiago joaten da ikastolara, ez duelako uzten bestea etxean. Orduan biak hobeto moldatzen dira bai ikastolan. Eta euskararekin eta hori, ongi moldatzen dira haien artean edo ez dakit, etxean adibidez ere bai hitz egiten dute haien? Zangotzan bezalako herrietan, egia esan da bitxia da ez, eren adibidez, Zangotzan izaten dira gu bezalako familiak, nun gurasoak diren euskaldunak, baina euskaldun berriak, beste batzuk, igual kanpotikan etorritakoak direnak, gurasoak euskaldun zarrak direnak, eta beste batzuk erdaldunak. Baina hori bai, nire hasi ziren erderaz egiten ikastolara joan zirenean. Eta euskaldun zarren etxekoak ere bai, euskeraz egiten zuten bakarrik etxean, ikastolara joan eta erdera ikasi ikastolan. Aldatu bai. Horren da, eta zergaitik ez, nola litekea, ikastola suposatzen da dagoela euskeraz ikasteko, baina, klaro, azkenean beste umek etxean egiten dute erderaz, eta orduan, hasten da hor kontagio hori, eta oso bitxia da, baina, bueno. Nire aurrekin gauza bera gertatzen da, nik uste dut hori zerbait orokorra da, ez dakit, guk etxean bai euskaraz aurrekin, eta anaiak haien artean euskaraz jolasten dute eta hitz egiten dute, baina gero hori behin eskolara sartu, lagun bat ikusi eta txipaldatu, eta ardaraz. Eta gero bai, eta klasearen barruan nik suposatzen dut ere bai, kontua da, aurrak ez badute etxean euskaraz entzuten edo hitz egiten, gero eskolan oso zaila izan da, ez, gurasoak euskaraldunak ez baldin badira, baina bueno, niri pena ematen dit, baina zikloak izaten dira, ez? Ikuste ditut beste batzuk igual orain ja badituztela, koskortu dira, ez, igual 15 urte dituztela edo 10 urte, eta orain ja beraien artean eta kalean eta den euskaraz egiten dutela, bai. Baina kuadrilla osoa izan behar da euskalduna, ez? Horretarako bai, karo. Oso zaila. Baina, igual 2 edo 3 lagun erekin edo ez dakit, ezagunenen artean, hori bai, karo. Zangotza batean 10eko kuadrilla bat dena euskalduna izatea oso zaila da. Oso zaila. Iruñan agian, ez dakit, eskolatik ateratzen dira kuadrillak edo institutoan, ez? Baina nola ohituta daude gazteleraz hitz egiteko eta... Nik ez dakit. Interesaren arabera eta gurasoak hori da. Lan handia, bai. Baina, bueno, eta gero, asteburuetan, bai, ere oso zaila da, batzutan euskaraz hitz egitea. Guk saiatzen gara beti, alako, ez dakit, zerbait egiten, egoten baldin bada ikusteko edo dakit, euskaraz izan behar da, ez? Baina, claro, pirritx eta porrotx, eta hortik kanpora ez dakit, baina zorionez, aurrek abesten dute abestiak eta gehienak dira euskaraz, eta orduan bai, pirritx eta porrotxa sortu dute nolaiteko kulturilla. Polita eta abestiak nahiko mugituak dira, baina, bueno, ez dakit. Bai, poliki. Gero izan behar dira beste aktibitate batzuk ere bai, hori, euskeraz egiteko, ez euskera lantzeko baizik eta euskeraz bizitzeko aktibitate arruntak, ez? Eta, bueno, hori horrelako zirkuito bat lortzea zaila da, baina, bueno, urteekin hau da urteko lana.
Bai, Hasia eta jarri batez dugu, ere eta bueno. gurasoak animatu behar dira bai. ere euskaraz ikasteko. Esfortzua egitea. Esfortzu handia da eta ez dakit. Bai. Baina bueno, bai. Eta asteburuetan erabiltzen duzu euskaraz ere bai, etxetik kanpoz edo ez dakit. Ni normalean asteburuetan lan egiten dut. Eta, bueno, bai, gure etxean bai eta kalean, pues egunetan horrekin elkartzen diren. Jendearen arabera. Bost eta 2 urtekin ere bai, igual txikiaiak dira. Baina, bueno, segun. Badira egunak eta egunak, norekin elkartzen zaren. Claro, eta gogoen arabera ez, eta egunaren arabera, bai. Baina, bueno, bai. Eta bidaiatze eta hori gustatzen zaizu ez? Ez gehiegi, baina bai gustatzen, egin ditut bidai ederrak. Behin arrebarekin egin nuen 5 asteko bidai bat Senegaletik eta... Joar, baina hori aurrek izan baino lehen, ez? Aurrek izan baino lehen, bai. Baina gutxi falta zen izateko, baina bai oso polita eta gogoratzen dut pila bat. Baina gero, bai gustatzen zedala bidai motzak egitea. Nire ustez ez da, zergaitik egin behar 5.000 edo 500 kilometroko bidaiak disfrutatzeko da gauza berriak ezagutzeko. Bueno, 200 kilometro inguru badituzu gauza pila bat, eta bitxikiekin igual, errezago eta horrelako bidaitxoak bai gustatzen zaizkit. Bai, hombre, aurrekin moldatzeko asko hobeto, ez? Halako hurbiltasuna izatea, eta bai, guri ere bai. Urrengo zubian bagoaz ere Kantabriara, eta ja, poz-pozik daude ez, Kabartzenora hor animaliak ikustera, ez dakitzer, eta bai, eta leize batzuk ere ikustera, halako bidaiak bai gustatzen zaizkigu egitea aurrekin, ez? Baina hori, bidaia luzeak niri ere izugarri politak iruditzen zaizkit, eta bai, hori gustatzen zaitet. Asko ikusi dugu, baina gustatuko litzaidake oraindik gehiago ikustea, ez? Eta bidaiatzea, baina, bueno. Egin nuen azkenekoa. Oso txarra naiz txisten dako, oso txarra. Gainera, bat kontatuta gero, bere alaztu dut, osea, ez. Bueno, elektronika gustatzen zait, eta orduan nola irakaslea naiz, teknologia irakaslea naiz, elektronika alako gauzekin gauzak egiteko eta hori bai gustatzen zait. Herriak, ni nau, bertzek ez naute, orduan. Honekin ikusten nahikoa ez, bai. Zer falta zaio? Niretako gutxi egiarrateko ez. Iruña ez da handia, ez da txikia da, orduan niretako alde zaharrean paseo bat eman. Batez ere katedralaren inguruan ibiltzea, pote bat hartzea, edo bi pote, edo 3, ez? Baina bai, batez ere paseatzea, bai. Azkenekoa Valladolidera egin nuen, nik ikasi nuen Palentzian, eta bueno, han ditugu lagunak, oraindik eta noizenka joaten gara horra, eta leku berriak ikustera, eta lagunak berriz, lagunak, hori, laguntasuna lantzeko ere bai, bueno, ez dakit, ez? Mantendu behar dira lagunak, eta orduan, bueno, niri gustatzen zaizkit bidaioek non batzen diren gauza pila bat, lagunak eta koinzidentziak beste lagun etortzen dela, eta ia berdin zaiti igual non diren, baina... Ja, hori berdin da, hori da. Bai. Eta gero, bueno, mendia joatera, gustatzen zaizu zuri? Gustatzen zait, bai, ez naiz halako mendizale handia, baina, bai, halako txango txikiak batez ere orain aurrekin, aurrak txikiak dira, baina noizbenka ateratzea eta txango bat egitea, bai, gustatzen zaie, eta ez dakit, eta gainera burua askatzen da, eta ja giro oso desberdina da, eta niri bai gustatzen zait, ez? Gero etxera itzultzea, eta nabaritzen duzu bapatean. Neke polito horrekin, ez? Bai, hori da, izan da, bapatean como buf, ez? Atera naiz herritik, edo... Bai, polita da, bapatean bai. mendian... Eta ikusi gauza pila bat, zuhaitzak, loretxoak, animalitxoak, txoriak, bai, edo... Eta disfrutatzen dute pila, eta... Gurasoak ere bai. Gustatzen zait, hondartza niri, baina askoz gehiago. Askoz gehiago? Hondartza irailean eta hombre, hondartzara joteko jaskoa bezala ez, buelta eta buelta erdia ez, baina aurrei ipila gustatzen zaio. Aurrei bai, kroketaren egitea eta egitena, eta ez dakite, olatuetan salto egin, eta ez dakit gaztelu bat, edo... Eskolen bila, edo... Divertigarria da ere, nire gustatzen zait, eta beroa, hombre, masifikazioak ez zaizkit gustatzen, nahi dut. Joan ginen hor saloura, ez dakite, udako hasieran,
aurdun nengoen ni, eta jo, hori zen la leche, osea, ondartzan Gainera, sartu, haurdun gainera. gainezka, ez dakizu ez da non utzi zure toalla, ya está, osea, ez, batera azken aldiz, eta erranden genuen, ez, normalean hori, nahiago dugu alako lasai, toki lasaiak, ez, ondartzak bai, baina gutxienez hori, tokiarekin, Tokia eta hori, zabala, bai. ez dakit, osea, eta ez hori, hoi asko bezala, toalla luzatu hor, erdia, gorria ez. Ez da gixe xarna daukan horrek, niretzat ez da batera Ez da polita, ez? erakargarria, Baina, bueno, itxasoa eta Bai, itxasoaren giroa, eta soinua, soinua, area, ez dakit, haize niri hori txori, bai fin-flan, bai, oso polita. gustatzen zait, bai. Eta ze, jaiak eta hori, Zangotzan ongi, ez? Bai, Ospetsuak dira, ez? Ala ez? bai, Ez dakit, niretzat entzun dut, famatuenak, bai. baina... Entzun Zu, dut, ez? Bai. Hombre, juerga ederra egiten da. Zangotzan, eta honi, Javieradarekin ere bai beti Bai. sekulako movida egon da, ez? Bai, Ez baina dakit, hori ja bukatu zen ja duela bukatu urte da? asko, bai. dakit. Horrekin moztu nahi izan zuten eta bai, Bai, montatzen zen Bai, kristonekoa. egon nintzen alakotan. Batzuendako lehenengo juerga, Juerga da, bai, bizitzako 16 lehenengo urtekin, juerga. 17 urtekin, edo lehenago, Bai, claro. edo eta lehenago, bai. Baina, bueno, hori ja bukatu zen duela urte desente, bai. Bai. Baina, bueno, orain jaietan, ez dakit, giro ederra goten da, ni ja ez naiz. Eta noiz dira, iraian, ez? Iraian, bai, ez? Iraiak 11-tik 17. Momentuz behintzat, ari da orain Hori, hitz egia da, egiten aber ikasturtearen aldatzen hasieran diren zegoen edo beti, ez. hori, bai. Karo, txikiak hasten dira justo jaia baino lehen, Hori da. bizpairu egun klase Eta eta gero gero utzi eta gero. bueltatu, bai. Orduan bai daudela pixkator, baina bueno, niri gustatzen zait, bai, igual udazken kutsu hori jaietakoa, igual txaketa txaldean edo bai, polita dira eta gero juerga ongi dago, orain daude bigune bezala, txotnagunea, gero berbena, gero eta taberna desente daude, ez dakit. Hombre, Iruñen hemen, San Ferminak ja badakizu, ez? San Fermin Beti gauza txikia, bera. igual hobeto, ez? Nik nahiago ditut, San Fermin txikiak, bai, ez dakit, etxekoak gaude hemen, ez? Bestela dira ja, izugarri, ez dakit, politak dira San Ferminak, noski, baina ez dakit. Giroa oso desberdina, oso desberdina da San Fermin txiki. Herrikoiagoa igual, Bai, hori, ja ez daude hainbertzei kanpotarrak eta... Ja, Bai. ni nekatu nintzen pixka da San Ferminetara etortzen. Hombre, 8 egun dira, edo 7 ez, eta egunero, traka eta gauza bera, eta azkenean, bueno, ez Ba, dakit. ni etortzen banaiz, ongi Ongi pasatzen duzu hori da, baina azkenean, eman ditut errepikatzen urteak da pila, etorri gabe. Bai. Ja, Bueno. claro. Bai, disfrutatzen Bai. dugu, batez ere egunen, zaurrekin, orain ez dugu. Etzerate oporretan joaten, San Ferminetan? San Beste toki Ferminetan batera? ez. Bueno, agian azken egunetan baia ez, baina azken urtetan ez. Egon gara San Fermin guztiak hemen, eta hori bai, egia da, ateratzen zara egunero. Pote bat, berbu bat, edo erraldoiak, eta gero ez dakit, Paliza. edo barrakak, edo paliza da, baina gero 10 ja etxean, edo suak ikusita gero etxean, baina giroa polita da, eta horrak ere disfrutatzen dute pila honekin, ez dakit. Bai. Gu hemen gutxi hasiko gara etortzen txikiekin ja Hombre, hasiko claro. dira askatzen eta hori. Bai, hombre, nire txikia orain, bueno, txikia jaio berria da, baina bertzea 3 urteekin ja pila disfrutatzen du, Eta ja badaki eta ea barrakak noiz, erraldoiak, orduaina, claro. Hori oso askar ikasten dute. Hori da, oso da azkar, baina bueno. Izan behar da, bai. Ba, Sangotzako jaiak, bueno, ez dira horren potenteak. Sangotzan 5.000 gaude, baina bueno, horrelako nolabait zonaldeko hiriburua, bueno, ez da txikia da, baina bueno, ez dago beste herri handiago kilometro askotan eta bueno, herriko jendea etortzen da ere bai eta giro ederra. Notatzen da subidika, bajadika, betiko gauzak. Bai, eta gero kuadrillak egonen dira, Bai. hor bazkariak eta safariak. Bai. Ba, bueno, pues erran bezala pasatuko naiz, Bueno. Zangozatik. Bai, Oso gustora ikusten zaituztete, Bai, Baina, bai. programa amaitzen ari da. Katxiz. Bueno, ze gustora gozarete. Bai, oso gustora. bai. Gustora goten da taberna honetan bai. Bai, giro ona dago. Zangoza gustatu zaizu? Asko, bai. Bai? Asko. Ja, Ezagutzen bai, zenuen? Bai, ezagutu nuen, bai. Eta zu bustintxuri? Buztintxuri oso gutxi ezagutu dut, baina joango naiz poliki-poliki ikustera ber temperatura hartzera. Ze aldaketa, Oso bai. ongi. Ba, placer bat izan da zuek entzutea, Eta, bueno, eskertu behar dizuet, egindako esfortzuarengatik, ze Euskaldun berriak zarete, hona etorri zarete euskeraz mintzatzera, eta, bueno, oso harro sentitzen naiz, zuek bezalako ausartak
ikusten ditudanean, benetan. bueno, Eta, bueno, animatu nahi ditut hemendik, Euskaldun berriak, euskaraz hitz egitera eta bizitzera, ze posible da, begira hemen. Claro, 3 posible. Euskaldun berria gaude, euskaraz egiten, eta posible da, ezta? Posible, da, bai, noski. posible. Bueno, baina, agur esan baino lehen, oparitxo bat daukagu zuentzat. Benetan, bai ze ongi. Bai, Ongi, torri venga, nirekin. sorpresa eta guzti. Bueno, hemen daukagu gure Peio, Kaixo. gure artista, eta programan zehar egindako karikaturak oparitu nahi dizkizuegu. Jolin, Begira, ze ongi. Iker, Bueno. zurea. Goxo. Antza du. Bai, haze Ze polita, guai, Bai, Oso super polita. ongi dago. Eta heavy metal, Birritzeta porrotxekin, oso ongi, mila esker. Bueno, hau izan da Logrado, guztia. Mila esker Peio, Bai, eta mila esker zuei. Eskerrik asko bai. Solasaldi eder horrengatik, bale? Batzuei, misker. Naituzunerako, hemen gaude. Vale. Programa horretik elkar ezagutzen ez zuten gure gaurko 2 solaslagunekin oso gustora egon gara. Dalia eta Iker euskeraz, festetaz, bidaietaz aritu dira. Zuek, kuskuseroak, euskarazaleok eta Nafarroako herriak, mendiak, txokoak gustoko dituzuenok, ezingo zarete faltatu hurrengo zitara. Datorren astean hemen, Euskal Zitin, Xaloa telebistan, ikusi arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.